La gero amendiko fuentzainen noen ora? Ni ez. Bara, hemen bombardea bienien, bizamo nien, etorrezako zen hortik, zeretik, frenti horre gonzan. Zerak, nazionalak. Eutzagan, ez euskoen frente bizen erdetzen gauzela hemen, da txarto gauzela. Erretietako barantza. Joan, hemendik eutzagan era. Eutzagan taberni edabaleko, hain bertan gane ganien, araxe. Da han bedan apurtute eurek ezien egon, da, gero jun gainen handik ezaban tiak eta ezabien, hor dago tiobon izen gobekuen tian edizonan. Anaiza bat, ez zien, araxe junko gara. Jun gainen handik zeherantza, muniketarantza. Jarrikarantza pagatu holan da leleko kurban pentzan dut, eskumata hartu, de handik basotik gora. Da juen gainen ara, da bombardeoetan apurtute. Inorrez? Inorrez. Da gara zaban, zera jonbio. Andres Ganeku izen zan, hemengo tabernakuen anaizie. Eutzagango tabernakuen anaizie. Hori bezetetan zen duen? Bai. Amurizan, amazan, angue. Amurizan haikite zan hori. Da, gero ara juen gainen, danbe, koltsuek eta dana gerreta, da, alago maten, ipini gainun ezoz, loikeko moruen, da, han pasagaino zen egun batzuk. Da, gero, pasozien nien egun batzuk, tio bizek, hemengo tio, tanko tio, arepe zuberteu ziren hemen, ze, larrabatzure joan ziren danak. Hemengo tioek eta gureite eta danak, hemen dipe bako gehiago izan. Gana gukaz arabe? Claro, gana gukaz. Osa, zuok hautzagan eta beste larrabatzura? Ez, harinau. Larrabatzura joan ziren harinau. Aztebetera harinau. Etor ziren aztebetera, hemen zelango zen ikusten. Gero bombardioak hemen harrapoa izan, da gero bertan hemen. Dano batera. Dano batera pasau gero. Da. Eta larrabetzun norrok izan duen ba? Inor bez, nora. Bestaldera. Bi aldu gehiago izan da. Gero joan ziren, haren gaitu zen egun batzuk, eta joan ziren tio bizek, guzioide. Habetan, zezabi jakin, nirueteko, biziriba lurezarek eta zebez. Joan ziren ara, hango ama eta tia etorra ziren, gero urekin nire bile. Atzera gero handik, oinez guzioide. Antxaka hau baina, errosari zuen. Zenbete? Zuretxe? Etxe baz, ba? Saite larrabatzun. Larrabatzun, Aite karantzaraino guen zan, gero. Agostura hartien, zan abin joa. Karrantzaraino. Ganabekaz? Claro. Etorri alien, ebakuo goita bien, bi aldo goita bi izan da. Eta ganau eskentzeko erote ban? Ni gelditu nintzen hemen, hemen guen nintzen moruen. Guztien bilduko bena. Claro. Da hola, gera agoston guruen torzana. Ata gehiago, durungo aldik asko torzien ordan, karantza librotan. Libro zanien, karrantza. Frenti libro zanien izango zen. Claro. Ez que orduko esan egarra hartzea, ikusten egarra. Kampuetak ikustu zuen, burduzek aziladaran doizen agentzia, geu para, pasate dauz. Arde barri. Ikusi ezien ez dira existiko.